hoi hau, saiatu behintzat. Bueno, saiatuko nau, baina Vale. ezin eta egin du. Kontu honetan, Bueno, hasiera nola, belarri prestago hau bizi baino. bueno, aipamena iningo iat, Vale, entzulek jakin dezaten, saiakera iningo jaula, eta vale. ateratzen dana, bale? Venga, babagoaz. Batek zentzu hartzean, desafinatuz gitarra. Bueno, eta iragarki ditarte eskinita hementxe gaude Horretaz du hartu bazara. goizeko 11etarako 20 minutu falta dira, Hortzeko, eta gurean gonbidatu sustatutik, Luisjo Fernandez. Kaixo, Luisjo, egunon? Egunon, bai. Ondo algaituk? Bai, ez gauden oker, oporrak Mhm. hartzeko laster, eta gaur izango dinagu azkenengo saioa, denboraldi zen produktua probatzen, honetan Ba, hobetu beharko. hoxe, hoxe, oso ondo. Bueno, Luisjo, gurera bueltatuko gaituk, sustatuko hainbat albiste jorratuko dizkigu gaurkoan ere, eta gaurko saioi hasiera emateko, zientzia kontuetan murgilduko gea, ezta? Bai, kontu bat da, duela hilabete bat edo, txosten bat irten atera zuen, esango dut nork, Espainiako ministerioak, zientzia ministerioak Bai, dauka FEZIT izeneko bai. erakunde bat, eta 2 urtetik behin, edo behintzat onjala 2 urte egintzan bat, eta orain beste bat, gizarte pertzepzioak zientziaren inguruan. Bueno, Mhm. galdera askoko txosten mardul bat osorik irakurri daiteke, baina bueno, lana aurreztu ziguten bi euskal divulgatzaileek, Ana Galarraga Luiarkoak, eta Koldo Garziak, Koldo, ezta? Koldo Garzia, honek estudiabide baten lan egiten, anak bai Luiar zientzia aldizkarian eta hola. Mhm. Honek bere bloga ere badu, eta han ere irakurketa bat egin dute, eta, bueno, irakurketa pare bat egiteagatik, fiatzen gara, Zientziaz. zientziaz ematen den informazioaz, naiz eta igual ez dugun jarraitzen guztiek hori, baina, Mhm. eta hau batez ere Koldo Garziak nabarmentzen du, berari lapurtu diogu hitza, gainera, eseptikoak edo fiatzen ez dianak, eta berak erabiltzen duen terminoa da, agoldarraldi antizientifikoa Vale. deitzen du, honekin Mhm. lotura egiten du, hemen oldarraldi izeneko gauza hau, epaileen kontu, epaileek euskararen kontra darabilten politikaz aipatzeko esan dugu, eta gero horretan Bai, sartuko garela uste dut, bai. baina, bueno, oldarraldi antizientifikoa, pentsatu dut, badela termino zehatz bat, pandemia garaian eta ikusi ginen, bueno, lehenotik ere bazuten zentzuak ez honenak, baina orduantxe, igual, asarretu edo egituratu ere egin zian alako molde batzuk konspirazioak eta alako egin lotuta, ez? Eta orduan, bueno, grafiko bat dago, interesgarria, eta horre jarri dugu, eta azterketa nabarmentzen den puntuetako bat, edo ondo aztertuta dagoen puntuetako bat, galderekin eta pertzepzioen neurketakin, eta honetaz hau uste dute, eta klima aldaketarena Mhm. da. Eluiarrek klima larrialdia deitzen dio. Bai. Aldaketa baino gehiago hobera balitz, aldaketa da, Mhm. bueno, termino zientifikotan, egoera okerretara doan Bai. gauza bat, esan Eta daiteke hortan. inkesta honen arabera, gehienentzat gai larri edo oso larri da, ezta? Bai, hala da. Eta, baina, bueno, hemen dago grafiko bat, eta da, nork eragiten du klima aldaketa edo klima larrialdia, eta 70%ak gizakiaren eragina dela, esaten Mhm. du. Mhm. Uste dut, 70% horrek entzun duela zientzialariek zer dioten, eta ikusi duela klimarekin zer gertatzen ari den. Hori da. Baina, 30% bat, ez da iritzi horretakoa. Mhm. Eta, bueno, hor ere, ñabardurak daude,
1030, osea, 7, izan dezagun, kontsentsu zientifikoekin bat. Gero, 15 bat dago, hau naturala da. Historian gertatzen diran, bueno, beroa, egun beroak eta egun hotzak tartekatzen dian bezala, ez? Esan dezagun, ez duela sinesten gizakiaren eragina denik. Hori da. Dago beste 12 bat, enago seguru, eta 2 bat esaten duena ez da zer gertatzen ari. Mhm. Orduan, bueno, eszeptizismoen alorra ere, ez dugu esango denak Miguel Bosé bezalako Bosge txiparen txoro batzuk dianik edo Janik ez da. lixiba hartu behar denik COVID-a ebitatzeko eta olako antenadun horiek danak ez dira olakoak, baina badago 30 hori dibertsio izan da ere, bueno, pues, hortxe dagoela, eszeptikoak. Eta hor, batzuek dira, Koldo Garziak deitzen duen, oldarraldi antizientifikokoak. Hori gola da? Bai, hoxe da. Oldarraldi antizientifikoa. Bai. Bueno, Oso ondo. datu batzuk, hoiek eta beste batzuk gure artikuletan, baina estekak sustatuko artikulotik joaten bazarete, txosten originalera eta euskaraz egin diren irakurketa hauetara. Hori da. Bueno, zientzia kontu kalde batea utziko jau, eta lehen aipatu duzun bezala, ez da, euskararen oldarraldia edo etorri delako, bueno, Espainiako Auzitegi Gorenak erabaki du balio gabetu ingo ditula euskararen aldeko neurrik, eta horrek esan nahi du, bueno, arnasgune edo herri euskaldunentzako, udaletan eta baita herritarrantzat sekulako eragin izango dula horrek. Bai, bueno, oldarraldi hori orain etorri dela ez dakigu. Badakigu lehen hauti dagoela, aspalditik datorren gauz bada, bai. Espainian sententzia bat beste bat da, Hori da. kontratazio batzuk egiteko euskera kentzen dute meritu gisa ere, eta kasu honetan 2019tik datorren kontu bada, eta ez da nola nahikoa, Eusko Jaurlaritzaren lege dekretua dagoelako tartean, arautzen duena hizkuntza jarduna nola egin erakundeetan, edo behintzat bide ematen duena, ez du derrigortzen inor, baina udal administrazio batek eta UEMakoak inplikatu dira pixkate polemika honetan ikusiko du, beren funtzioei eta dagokien kontua da. Eta herri administrazio erakunde pseudopubliko bat, nik zer dakit, espri, bueno, kasu honetan, ez dakit euskarari kaso asko egiten dioten, elebiduna badira behintzat, bueno, erakunde publikoetan nola tratatu euskara, eta bide ematen du euskararen aldeko diskriminazio positibo bat egiteko, edo bultzatze bat. Tipikoena da lehen hitza euskaraz izatea, bai erantzunetan, baita agerpen publikoan, eta, bueno, hori eta beste batzuk, baina hau prezeski ere atzera bota da. Bai. Eta bota da, Vox alderdiak, ezagutzen dugu zer joerakoa den alderdi hori, Santiago Abascal alderdiak, jarri zuelako helegite bat guztiaren kontra. Orain dela 2 urte, 2023an, EAEko Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen arrazoia emanez Voxi puntu gehienetan, eta hauxe, lehen hitza euskaraz, eta zergatik hau debekatzen da, edo jotzen da legez kanpoko, elebitasunaren kontrakoa, omen dalako, bi hizkuntzak ofizialetan bat ofizialago izendatzea bezala. Txiste bat, edo agarjotze bat dirudi, bueno, zer dagoen koofizialtasunean azpitik eta zer dagoen gainetik erabilpenean, presentzian eta guztian badakigu. Eta orduan, baina orekatzeko neurri bat ja koofizialtasuna apurtzearen kontra da. Orduan, ezin da esan
erakunde honetan lehen hitza euskaraz esango dugu. Eta Espainiako Auzitegi Nagusiak eman dio Jaurlaritzak helegitea aurkeztu zuen, puntuz puntu pentsatzen dut argudiatuko zutela, neurri hau neurri bestea, eta esan dugun neurri hau bezala, beste mordoska bat ere atzera bota ditu. Bat, adibidez, antzeko kontu bat, kontratu bat sustatzen duenean administrazio publiko batek Bai, erakunde, enpresa batekin lan egitekotan, eskatu, lege proiektuan, dekretuan zegoen, eskatu zezakeela baldintzen artean, gurekin tratatzeko euskeraz. euskaraz. Hori ere atzera bota dute. Erakunde batek ezin du erabaki, kontratatzen duzun zerbitzuak zuri ardera hutsez egitea, erabakitzea edo, orduan. Bai, eta gero adibidez baita ere, herriko karteletan bi hizkuntzatan agertzen da. Lehen euskara hutsen ikuste baldin bagenituen kartela, orain elebitan joan beharko du. Bai, olakoak. Puntu bat, EAeko Auzitegi Nagusian atzera bota zana, ontzat eman du. Gorenak. Eta, irakurriko dut, da. Euskadiko toki entitateek eta sektore publiko osatzen duten gainerako entitateek, alegia lehen esan dugun erakunde multzo honek, beren egoera soziolinguistika kontuan hartuta, tokiko jardueretan euskara zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza gisa orokorrean eta normaltasunez erabiltzeko modua antolatu eta eratuko dute. Hau da, onartzen printzipioa ez dute ezabatu. Baina, hau da, Eusko Jaurlaritzak eta erakundeek antolatu dezakete euskarazko jarduna aukidezan erakundeak berak. Baina gero, hori, zerrendatzen diren gainerako puntu guztietan, ezin baduzu lehen hitza euskaraz egin, arautzea libre, baina kontuz, koofizialtasunaren zera hori, bueno, orduan, puntu batzuk eta hartu genuen lan pixka bat, puntu hauek zertzen, nabardura batzuk esan duzun hori, eta beste batzuk, eta bueno, egon dirala beste irakurketa batzuk ere bai, eta protestak ere egon ziren, iragarri genituen, pasaden larunbatean, bai. Larunbatekoak, bueno, hori aldezai iragarri genuen, baina, bueno, kontutan hartzekoa da. Bueno, badago hemen jarrera bat kontrakoa badagoena, baina batzutan komeni zaigu letra txikian ere sartzea zer ari zaizkigu oztopatzen, ezta? Eta hau larria da. Beste gauza asko ere bai, ez? Kontratazioetan kentzen dizutenean udal jakin batean, udaltzainek euskara zertzea, baina bueno, hau da egiturazko lege baten kontra egitea. Bai, eta euskaldunen aurka beste saiakera bat, ezta? Bai. Zeharkako harreman badu teknologiarekin ere bai, bueno, lehen hitza interneten ere aplikatu daiteke printzipio bezala, eta askok egiten dute. Ez dakita txiko diran, boxekoak ikusten, udal webgune, honek, nik gazteleraz daukat konfiguratuta eta lehen hitza euskeraz esaten dit. Olakoak hasten badira begiratzen, ez dut uste hau entzuten nahi dianik apunteak hartzeko, baina olakoak begiratzen. Aitzin ere ulertureztu ingo, osea. Hori da, baina orain, legez, bai, hori egiten duen udalari, esango dio epaile batek, ezin duzu zure aurpegia lehenengo euskaraz ezarri defektuz, eta gero hizkuntza aldaketa demago. Bai. Pues horrelaxe gaude. Latza da, eta ez da inondik inoa ere onartzeik. Bueno, beste gai batekin goaz, ja 5 minutu bestik ez zaizkigu gehatzen, eta... Bueno, labur, aipatuko dugu, adimen artifizialeko tresnen erabilera, praktikorako gida. Aurkeztu dela. Bueno, Eluiar Fundazioaren barne gida bezala,
Mhm. aurkeztu da, bere jardunaren antolakuntzarako, hau da, hau ez da lege bat, lege Bai. dekretu bat, baina bueno, ba, ondo dator, erabaki dutelako publiko egin eta beste batzuk bera inspiratu gaitezke. Nik uste dut erakunde asko ari diala komunikazioan eta beste esparru batzuetan zer eta no, erabili dezakegu administrazioa ondo bai nola ze puntutaraino eta bueno, halako pista batzuk ematen dituzte, batez ere zuhurtzi asko puntuak dira, Hori bale, da. Mhm. irakurriko ditut batzuk hemen gainetik, Bai. profesionala gainbegiratu behar du lana eta berea da erantzukizuna. Hau da, eskatzen dio testu bat ChatGPT-ri, baina hori publikatzen baduzu, kontuz, orduan berrikusi behar da. Mhm. Prozesurako erabili, ez azken emaitza moduan. Hau da, batzuetan lagundu diezaguke antolatzeko nik zer dakit, edo gidalerro batzuk lortzeko, Bai. dokumentuak kargatu eta irakurketa bat idazu, eta bale. Orduan, irakurketa hori egiten badizu dokumentu baten laburpena egiten badizu adimen artifizial batek orain egiten duten bezala, bale? Hori erabili izazu gero lantzeko, baina ez publikatu Hori da. zuzenean, Jaun bezala. hori, azken emaitza, beti filtroa beharrezkoa da. Mhm. Euskarazko emaitzen zuzentasuna eta egokitasuna zein du. Bueno, Ba, pasau, berdin, ezta? itzulpen automatikoarekin bezala, Mhm. oso ondo egiten dute, eta euskeraz, tresna hauek, oro har, eta posten gara, baina, Bai, bueno, baina errebisatu behar da beti. gardentasunez jokatuz. Abixatu. Abixatu, honetan erabili dugu hau ere bai, ez? Eta, bueno, pues, Mhm. bueno, neurri etiko txukun bat, eta hoietxek irizpide nagusi bezala, Nagusienak, ezta? hiru lau bost zazpi puntuko bat, hemen Mhm. bost edo lau irakurri ditut, baina, Mhm. bueno, txosten guztia jarri dute, eta txalo bat, gauza praktiko bat egin dute. Bai, eta alare aipatu entzulei, bueno, aipatu ditugun albiste hauek eta askoz gehiago, zuen web horrin daudela, sustatu.eusen, hortxe xehetasunez irakurri nahi baldin badituzte, ezta? Bai, hori da. Eta geuk saio hauetan oporrak hartuko dizkin hau, baina sustatu publikatuko da abuztuan ere, eta uste dinat, uinetatik ere ez dela desagertuko, segure erratia. Ez, inolaz ere ez. Ba, Hala, Luisxo, mila esker, uda onona izan dezakela, eta berdin, buelta arte, bai, ikusiko gaitun. ondo bizi, Agur. aio.